Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoan, Azparren herrira hurbildu gara. Azparren, Nafarroako ekialdean kokatzen den herria da. Zehazki, Orozbetelutik 3 kilometrotara dago. Hemendik, Baigura mendia igoko dugu. 1474 metro dituena. Guztira hemendik Azparrenetik 600 metroko desnibel positiboa izango dugu. Hemen, plazan, ikusten duzuen bezala, Baigurara igotzeko ibilbide daukagu. Esan bezala, 600 metroko desnibel positiboa daukagu. Beraz, 4 kilometro guztiak dena aldapan gora izango dira. Oso gogortsuak. Hemen atzeko bidean PR eta SL bat daukagu. PR esan genuen pequeño recorrido dena. Eta hori da gu jarraituko duguna Baigurara igotzeko. Beraz, motxila hartu, ura bete hemen atzean daukagu urarekin iturri honetan eta pagoaz gora. Baigura mendia, Areta mendietan barna kokatzen dugu, Nafarroako ipar ekialdean. Agoitz aldetik, Azparren herrira iritsiko gara, eta hemendik hasiko dugu gure ibilbidea. Baigura, 1477 metroko garaiera daukan mendia da. Bidezidorren bidez, Pagadieder eta Zabaletan barna ibiliko gara, haitzen artean dagoen tontorrera iritsiz. Azparren herritik guztira 8 kilometro izango dira, 600 metroko desnibel positibo gogorrak igoz. Bidean zehar, itoak jarraituko ditugu, larre batera helduz, eta bertatik azkeneko metroak haitzen tartean eginez. Tontorretik, Nafarroako Pirineoak ikusteko eta Agoitz, Ilunberri eta Itozeko urtegia behatzeko aukera izango dugu. Ibilbide motza da, bere zailtasuna batez ere desnibelean izanik. Pagadi ederrak ditu, lagunekin disfrutatzeko eta bero handia egiten duen edozein egunetan egiteko ibilbide bikaina da. Beno lagunok, 2. kilometroan gaude. Ikusten duzuenez, Pagadi eder eta handi batean. Bueno, herritik atera eta perrea alde batera utzi dugu. Zan egore gure GPS-ean genuen traka eskuinetik bideratu gaitu. Eta hito batzuk jarraitu ditugu Pagadi onartain. Ikusten dituzuenez, hemen atzeko hitoak bezala. Beraz, gure bilbideari ekingo diogu. Onartaina dena maldan gora izan da. Eta egia esan bidea oso polita da. Eta gainera oso garbi dago. Bai, hitoa jarraitu besterik ez duzu egin behar. Bagoaz gora.
Kaixo, gaur Baigura mendiaren ingurua ezagutzera etorri gara. Baigura mendia Azparrenen dago. Beteluko Orotzeko inguruan, alde batean Itoizko bailara eta bestaldean Urrauleko bailara ditugularik. Hemen oso ingurumen basotsua da eta orientazioaren arabera baso hauen dominatzen duten zuhaitzak aldatuko dira. Ea sortea dugun, saiatuko gara zuenganatzen hemengo ekosistemetan bizi diren animaliak, ezaugarriak eta landaredia. Ongi etorriak eta ea sortea dugun. Bueno, hementxe, Baiguraren inguruan, justo orain, gaude iparraldeko aldean, baina bada malkor bat hegoalderantz begiratzen duena. Hemen bat egiten dute aldi berean ipar-mendebaldeko haizeek eta orientazioaren eguzkia, ez? Eta horrek albidetzen du adibidez, hementxe, 10 metro karratuko lauki batean, aurkitzea aldi berean pinu gorria, aritzak eta pagoak. Hementxe, pinuek behar duten berotasuna, aritzek behar dituzten pixka zabaltasuna, eta pagoek behar duten ezetasuna, ez? Orduan, hementxe, ikusteko aukera dago, pagoak oraindik sakabanatua daude, baina ikusten da aurten udazkeneko fruituen produkzio aparta izango dutela, gutxienez eskualde honetan, ez? Berez, hori izango litzateke goiko partean edo basoen inguruan daukagun ezaugarri nagusiak. Hau egoko orientazioa izan aparte, irekita egongo balu iparraldera izan ordez hegoalderuntz, hor Baiguraren bestaldean ikusten diren artadiak beko zatietan ikusteko aukera izango genuke ere. Bueno, basoaren bigarren geruza batean edo ez belarra eta zuhaitzetako geruzen erdialdean badaude zuhaixkak eta pixkat berezia den espeziea gure Nafarroaren iparraldeko basoetan bada hemen ikusten dugun landarea, ez? Zuhaixka. Hau ezpela da, bog erderaz eta buxus deitzen zaio izen zientifikoarekin, eta dakizuten moduan badago intsektu bat etorri dela Txinatik eta defoliatzen ari dela zuhaixka hau, ez? Hementxe badirudi Itoizko aldera eta Urrauletara oraindik ez dela heldu, ze hemen ale hau gutxienez eta hemen inguruan ikusten ditugunak nahiko osasuntsu ikusten dira hosto guztiekin, ez dira ikusten arren eta tximileta honen intsektu honen aztarnak, eta gainera ikusten da adibidez haziak bota dituela. Ezpelaren haziak izaten dira pixkat aginaren itxurakoak eta holako pinaburu batzuk suertatzen ditu, eta lehortzen denean irekitzen ditu eta botatzen ditu, ez? Eta horrela purka-purka hurrengo belaunaldia gauzatu egiten da. Beti ugaritzen dira, pixkat esan bezala,
zuhaitzen beko parteetan, eta haiek berez ematen dute itzala beheko belarretako geruzetara, ez? Eta adibidez hemen inguruan untzak eta marrubien landareak ikusten ditugu, pixkat itzal hori behar dutenak ugaldu eta garatu ahal izateko, ez? Enara eta Gabi gure lankideak Baigura mendian eta honen inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan ondoko herrira hurbildu gara, Jaurrietara. Jaurrieta Nafarroa garaiko ipar-ekialdean dagoen udalerri bat da. Zaraitzuko ibarrean aurkitzen da Iruñetik 72 kilometrotara. Herriak 200 biztanle inguru ditu eta ekialdeko Pirinioen hasieran kokatzen denez paisai ederrez inguratuta dago. Orain beraz goazen Jaurrieta ezagutzera. Jaurrieta Nafarroako mendebalean aurkitzen da eta Zaraitzu harana osatzen duten 14 herrietako bat da. Jaurrietan herria bera bisitatzeak merezi du, baina herritik pixka bat ihes eginda, Erronkariko ibarra, Irati basoa, adibidez Hori tontorra edo Abodi eta Orreagako eskipistak bisitatzeko aukera dago ere. Gainera, herrian bertan aurkitzen da museo txiki bat, non herriko gertakizun historikoak eta ohiturak eta tradizioak ezagutu daitezkeen. Eta orain Jaurrietako museora etorri gara, bertan itxaroten daukagu Gema Oskariz, eta museo honetan Jaurrietako historia, kultura, ohiturak eta tradizioak ezagutzeko aukera izango dugu. Beraz, goazen barrura. Gaurkoan Gema Oskariz Mosorekin gaude. Gema Iruñan bizia eta bertan irakaslea da, baina hau da hemen Jaurrietan igarotzen ditu. Kaixo, Gema, zer moduz? Kaixo, egunon. Hemen oso gustora nago eta hasteko nik uste dut zuk esan duzuela ez naiz hemengoa, baizik eta Iruñakoa, baina nire ama hemengoa da eta saiatuko naiz Eaurta edo Jaurrietari buruzko informazioa pixka bat ematea, saiatuko naiz. Orduan Jaurrieta da herri txiki bat eta dago kokatua Zaraitzu mailaran. Naiz eta kokapenarengatik nahiko urrun dago beste herri batzuetatik zen eta herri guztia daude bailaran. Eta ez dakizen bat diren, bailara uste dut osatzen dituzte 13 herri edo, eta Jaurrieta dago mendiko portuaren gainean. Orduan, hau nahi agatzeko badaukazu 5 kilometrotara gutxi gora bera puerto bat edo, mendiko puerto. Orduan, igual ez dakiz zergatik, baina igual beste bailara batera dagoki, hobe izan dagokia izatea edo barruan izatea, baina Zaraitzen dago. Eta dago Nafarroaren iparraldean eta oso Pirinioetatik oso hurbil.
Bueno, lagunok, atera gara Pagaditik eta lepo zabal batera heldu gara. Bertan ardiak egon dira. Eta hemendik, orain ja, kilometro bat falta zaigu besterik ez, tontorrera heltzeko. Bueno, dena Maldangora izan dugu, eta orain ere azken txanba uste dut ere Maldangora izango dela. Hemen, itoa jarraitu behar ditugu. Baita ere, elkartu gara PR-arekin. Hau da, hori eta txuriak diren markekin. Lehen herrian esan ditugu markekin. Beno lagunok, iritsi gara Baigura tontorrera, 1474 metro dituena. Lehen esan bezala, guztira 8 kilometro aterako zaizkigu, eta igoera 4 kilometro izan dira. Lehen esan bezala, dena Maldangora, eta oso polita bidea. Pagadi batekin zehar egon gara, gero lepo batera iritsiz, eta gero azkeneko zati txiki hau, nahiko teknikoa da harri handiak daudelako. Beraz, poliki eta lasaila izan joan, bai? Beno, hemendik tontorretik, hemen atzean Abaurregaina herria daukagu, Nafarroko herri altuena edo garaiena. Atzean, zehazki, Abodiko mendilerro guztia eta gaur ez dira oso ondo ikusten, baina hemen ezkerreko aldean Pirinio guztiak egongo lirateke, bai? Orain ja elurrik gabe daudenak. Beno, hemen Baiguratik, tontorretik, beste aldeari ikusteko aukera daukagu. Hemendik Itoizko urtegia ikusteko aukera, baita Elo mendia edo Izaga mendia ere bai. Lehen esan bezala, hemendik beste 4 kilometro ditugu bera, eta orain askoz ere errazago dena Maldan bera delako. Beno, orain deskantu txiki bat hartuko dugu, bai? Ikusten duzuenez, haizea sartzen ari da eta haizearekin batera ekaitza dator. Beraz, azkar zeo zer jan eta poliki beranzko bidea hartuko dugu. Baiguraren inguruan, txoriak entzuten ditugu, txantxangorriak, garrapoak, haizeak nola mugitzen dituen adarrak eta adarrak nola mugitzen dituzten hostoak. Eta ez da entzuten, baina hemen lasterketa bat ematen ari da. Ze lasterketa? Landariaren arloko lasterketa. Fijatzen bagara,
hemen metro karratu batean, lasterketa bat sortatzen ari da. Soinurik gabekoa, baina bortitza izango dena. Fijatzen bazarete, hemen dakagu pago txikitxo bat, jaio berria dena, baina tente goruntz egiten ari dena. 30 zentimetrotara, hemen atera da aritz txikitxo bat. 20 zentimetrotara aurkitzen dugu ezpelaren kume txikitxo bat ere. Haien artean konpetizio bat daukate. Zeinek luzatuko da gehiago, zeinek egingo du alde hemen haien gurasoek bota duten azietaz, zeinek lortuko du behar duen argi izpi potenteak garatu ahal izateko, eta irabazten duenak bizkorren bere gai organikoak eta haien egoera hobekien lortzen dituenak, izango da gauzatuko duena hauen garapena. Eta horren inguruan agian gehien azten dena eta arrakastatxuena oraindik beste arazo bat izango du geroan. Hemen, justu atzekaldean, untza ugatzen ari dela eta segurazki haren inguruan bueltak hasiko dela. Urteak joan, urteak etorri eta agian itota bukatzeko aukera izango luke. Beraz hemen, patxadaz, hemen mendian, hemen lasaitasunean, sekulako konpetizio bortitza ikusteko aukera daukagu. Agian 20-25 urte barru etortzen bagara, eta argazki bat ateratzen badugu orain eta bertan konparatzen badugu, agian konpetizio edo lasterketa honen emaitza bermatu izango dugu. Justo hemen baigurako bidean aurkitu dugun errekatxo batean, justo ikusten dugu nola tximeleta batzuk edo pinpili pausa batzuk haren ertzera etortzen diren gatz mineralen bila. Gatza behar dituzte eta lizeridoak dira. Oso, iaia gure mendietan edozein lekutan aurki ditzakegun taldea da, eta irekitzen dituztenean egoak urdin polita dakate, zeruaren zeruko kolorea, eta oso ziklo biologiko polita daukate, inaurritegian ondoan paratzen dituzte arrautzak, eta bakate feromona bat, non inaurriak hartzen duten haien arrautzak, sartzen direla dituztela inurritegietara, eta bertan jaiotzen direnean inurriek uste dute haien kumea direla ere, orduan elikatzen dituzte, eta metamorfosiaren ondoren protekzio hori galtzen dute, eta hegoak pixkat haien ireki baino lehen, haien hemolinfa delako likido hori hegoak osatu baino lehen, inurritegitik ateratzen dira eta ospa egiten dute. Orduan, badirudi hemendikan ibiltzen diren tximeleta direla, baina gero naturaren barnean, haren ziklo biologiko bereziak, askotan animalien ezaugarriak eta maitatzeko aukerak ere haien ezagupenarekin izatea polita da ere. Ikusi dugu herria mendiz inguratuta dagoela. Orduan, herriak ze harreman mota dauka hemengo inguruko naturarekin eta mendiekin ere bai?
nik uste dut oso zuzena, oso estua. Zeren eta hemengo jendea bizi da nekazaritzan eta animaliengatik, baina, bueno, igual nekazaritzan oso gutxi orain, zeren eta lehenengoa beti patatak lantzen zituzten, baina orain ja ez, bakarrik hemen bi etxe lantzen. Bueno, hemen Jaurrietan etxe bakoitza badauka bere izena, orduan denok gara etxe batekoa. Orduan, esaten dugunean, lantzen dituzte patatak bakarrik bi etxek. Bi etxek egiten dituzte eta lehen jende asko lantzen zituzten patatak. Baina, orain animalean, zantzen, eta gero, mendiarekin harremanak oso estuak dira, eta jende asko jaten dira, paseak egitera, edo aisialdia gozatzeko, edo kirolak egiteko, eta biltzeko, basoko frituak biltzeko, eta hori adibidez, masustak edo basaranak eta batez ere ondjoak. Ondjoak oso preziatuak dira hemen, eta oso onak, klaro. Beraz, harremana izango litzateke bai lanaren munduari lotuta eta bai aisialdiari ere. Bai, eta azken bolada honetan, igual gehiago aisialdiarekin eta turismoarekin eta hori. Badaude sendero asko eta aukera asko egiteko hemen. Bai, horri buruzko galdera egin behar nizun orain, kanpotarrak ere orduan etortzen dira ona natur inguruneaz disfrutatzera? Bai, asko ni bezala jende asko dago, eta batez ere udan, zen eta eguraldi oso ona da, eta, baldin bada, aurten bai, uda oso zoragarria izaten ari da, baina hori bai, disfrutatzeko eta naturarekin kontaktua izateko eta hori, bai. Eta Gema, zure harreman pertsonala mendiarekin eta natur ingurunearekin zein da? Ni betidanik izan naiz mendien aldean eta hori, eta denboralearen arabera. Udan joaten naiz bizikletaz edo oinez paseoak eta hori egiteko, eta gero neguan eski gustatzen zait praktikatzea. Orduan hemen, niretzat paraísoa da, eta baditut aukera asko gozatzeko kirolo horretatik. Eta hemen Jaurrietan ze giro mota daukazue herritarren artean eta? Nik uste dut, ez dakit, nik ez dut ezagutzen beste herri batzuk, baina nik uste dut herri txiki baten giro normala da. Denok elkarri ezagutzen dugu, orduan aldi batetik oso ona da, baina beste aldetik ez da hain ona. Noiz benka kuskuseatzen asko egiten dugu, eta hori, adibidez, niri bitxikeria bat iruditzen zait, baina normalean beti jakin behar dugu nor da gure aurrean duguna, edo ondokoan, edo hori, ni txikitan nintzenean beti galdetzen zidaten, ez? Zu norena zara, edo zetxekoa zara? Ni pentsatzen duen bere zertarako, zer... Ez nuen ulertzen, baina orain bai, ez? Orain berehala nahi dut, jakin, nor den, zein den bere ama, edo bere aita, edo zertarako, eta behin jakin da, hori, jazta, listo. Bai, aita edo antxaren, edo amaren antxa dauka, baina listo, baina, ode beste, forasteroak, bai, kanpotarrak, listo. Baina nik uste dut da, herri txiki baten bitxikeria, besterik ez. Baina hori da erreflejoa gure giroa edo gure harremanak, txura bera. Eta gazteek erabakitzen dute hemen herrian geratzea bizitzera edo normalean joaten dira kanpora? Normalean, joaten dira kanpora ikastera, normalean, eta klaro, gero lanaren arabera, igual ez daukat hemen aukerarik ondo moldatzeko, eta hori, orduan, baldin badago, batez ere Iruñara joaten dira. Orduan, baldin badaukate, han lana, han geratzen dira, baina batzuk bai. Eta azken bolada honetan, nahiko dira geratzen direnak, batez ere bikoteak eta hori, ezkontzi dira edo elkartzen dira, eta hemen geratzen dira, eta badaude etxe berri asko, eta nik uste dut bizka bat suspertzen
ari dela herria. Eta izan ditu urte batzuk nahiko, bueno, ez dakit, ez egoen oso animatua eta ez egoen oso bizirik. Baina orain bai, nik uste dut gehiago. Iritsi gara gure helmuga puntura. Gaurkoan, Baigura mendia igo dugu, 1474 metro dituena. Eta hemendik, Azparren herritik hasi dugu gure ibilbidea. Azparren, Oroz Betelutik 3 kilometrotara dagoen herria da. Guztira, 10 kilometro atera zaizkigu 550 metroko desnibel positiboarekin. Esan dizuen bezala, lehenengo 5 kilometroak igoera osoa oso malda gogorrak ditu. Beraz, lasai hartu beharreko ibilbidea da. Dena den, ibilbidea oso polita da. Herritik atera eta berehala pagadi batean sartzen garelako. Bidea, itoen bitartez markatuta dago. Eta egia esan ez dago galtzeko aukerarik. Beno, behin lepora iristean, hortik kilometro eskas bat daukagu tontorrera. Eta behin tontorrean, parajeak ikaragarrizkoak dira. Azkeneko zatitxoan oso harri handiak daude, beraz poliki pasatu behar ditugu. Esan dizudan bezala, tontorretik Itoizeko urtegi adibidez oso ondo ikusten da, baita Pirinioak ere bai. Jaitsiera 5 kilometroak ibilbide berdinetik egiten ditugu, eta egia esan dena malda bera askoz ere errezagoa izan da. Beno lagunok, ikusten duzuenez bezala, gaurko eguraldia ere bai aldakorra izan dugu. Hasiera batean eguzkiarekin atera gara. Gero goian tontorrean hodeiak sartu dira eta haizea zegoen. Horregatik xira ipini dugu. Beheranzko bidean euria hasi da eta orain berriro hemen herrian Azparrenen eguzkia daukagu. Beraz, bukatu dugu gaurko ibilbidearekin. Ur pizko bat edan eta bagoaz. Hementxe, Baiguraren inguruan, pixkat hemen erortzen diren prezipitazioak beruntze egiten dute eta Irati ibaia osatzen dute. Hementxe, uda partean eta udaren bukaeran, polita da uraren emaria entzutea, gutxi bakizun bezala badauda gure lehorte garaia, eta hemendikan uraren soinua entzutea pixkat freskotasun hori ematen digu, bai disfrutatzeko eta bai biziaren pixkat bizi iraupena luzatzeko, Hementxe entzuten dira
bakitasunaren soinuak, hortxe, kilkerrak, txoritxoak, eta zenbait putzutan, eta hemendikan inguruan ikusten ditugu hortxio arrun bat. Bueno, hemen bizia diardu eta funtseskoa da. Ez dakigu zenolako garrantzia duen, askotan hitz egiten dugu irati baiaz, eta hitz egiten dugu gure ibai handietaz, baina zenolako bioaniztasuna osatzen duten ibai erraldoi horiek bizia ematen dioten beste errekatxoak, ez? Nik uste gure mendiko animaliak eta segurazki zerrenda ikaragarri luzea izango dela, ez? Horiek izaten dira, hemen aldaketa gutxik egoten dira hamarkadetan zehar, ze askotan guk abeltzainek edo mendizaleek edo herrietan bizi diren nekazariek badira gure paisaia eta gure ondarearen oinarria, ez? Dakagu landu egin duguna eta hori sekulako garrantzia dauka, ez? Azkenean gure bizimoduak aldatzen baditugu, gure paisaia ere aldatuko da. Eta baude, horren inguruan suertatu berri izango diren arazoak. Adibidez, gero eta mendi gehiago daukagu eta gero baso itxi gehiago ditugu, abeltzaintzaren gutxitzearen ondorioa dela, ez? Eta horren aldaketak edo horren ondorioak den artean erabakitzea izango dugu gure menpe, gizartearen menpe, nora eraman nahi dugun gure paisaiak eta gure natura noski. Gaur, Baigura mendiaren ingurua aztertzera etorri gara. Hemengo ekosistemak zuenganatzera eta bertako natura, animaliak zein landaredia zuenganatzera. Espero dugu gustatu izan. Hurrengora arte. Agur! Orain, esango zenuke biztanleriak agian gorakada bat... Espero dut, espero dut. Nik uste dut, geratzen badira, bikote gazteak geratzen badira, nik uste dut gero generazio gehiago eta hori, eta aurrak eta hori izango dituzte, eta baina gutxi... Gutxinaka igotzen ari dira, ezta? Gutxinaka, bai. Nahiko zaila da hemen geratzea eta hemendik ez dakit nekazaritza edo hori bizitzea nahiko zaila. Bueno, turismo orain oso ongi sartu da eta badago jatetxe eta zerbitzu asko kanpotarrei eta hori, orduan, bai. Bai, turismoari lotuta. Bai, lotuta. Eta Jaurrietan zein da euskararen presentzia? Bueno, egia esateko ez da entzuten asko, kaletik eta hori, baina nik uste dut pizka bat oiturarengatik, zeren eta gutxi gora bera, 30 urte baino gutxiago dituen jendeak badakite, batez ere aurrak eta hori de modeloan ikasten badiru badakite euskeraz eta normalean hitz egingo dute, baina gero ohitura ez dago, baina bueno, badago jendeak euskaraz hitz egiten du eta gero eta gehiago. Bai, eta lehenago oso arraroa zen entzutea. Nik adibidez entzuten nuen, txikitan nintzenean nire amortzea da amona, nire amaren ama. Eta ziren azken zaraitzu euskeraz egiten zutenak. Eta haiek hitz egiten zuten guk, haiek ez genuen guk ulertzea. Nik ez nuen euskeraz eta nire amak adibidez entzuten zuen eta ulertzen zuen txikia, baina gero ja moztu zen
eta ja generazio hori galdu zuen euskerak, eta orain berriro suspertzen nahi da. Bai, belaunaldi berrikoek ez igualea hasi dira berriro hitz egiten. Bai, hori ze. Eta, bueno, Gema, orain bukatzeko, imaginatu lagun bat etortzen zaizula ona bisitan, Jaurrietara, ze ekintza motak ingo dituzke berarekin, bai herrian eta bai inguruetan ere? Badago ekintza asko eta aktibitate asko egiteko. Eta, bueno, hasiko nintzen erakusten herria oso polita dela. Eta, bueno, adibidez, hemen gauden lekuan, museo da, eta oso polita da museo, eta Jaurrietaren edo Aurtaren koska dago hemen. Eta hemen museoan ze gauzak ikusi alditugu? Lehenengo ikusi aldugu Atxuri Beltza, edo neska dantza, edo Jaurrietako dantza. Da gutxinetako bat emakume bakarrik dantzatzen dutena. Eta oso dotorea eta oso zoragarria da, eta normalean jaietan dantzatzen dira, eta gero joaten dira kanpora dantzatzera, eta oso zaharra da. Eta gero badaukagu ere, omenaldi bat patatari, zeren eta bazen landare oso preziatua eta oso arrunta hemen, orain dela ez dakit zenbat, 50 urte edo, jende guztiak lantzen zituen patatak. Paisak ere bazeukan patatak hori lantzeko eta hori, baina orain ja ez. Baina Jaurrietan jendea oso harro dago errenboraldi horretaz, eta hemen azaltzen dute. Eta gero, ez dakit noiz, 1800 eta 80etan edo, zute bat sortu zen hemen herrian, eta etxe guztiak desagertu ziren. Orduan, berriro egin zuten etxeak eta hori, eta pixka bat desberdinak. Hori eta, klaro, eta etxeak ziren oso praktikoak patata gordetzeko eta lantzeko eta hori. Orduan, igual pixka bat desberdina dira beste zaraitzeko etxeak konparaketa egiten edo hori. Eta, egin dizudan azkeneko galderarekin jarraituta, kontatu iguzu hemen herrian bertan ze ekintzak ingo zen dituzke, baina inguruetan nora eramango zenuke zure laguna? Badaude leku asko joateko, adibidez Basa Eliza joateko oso polita da, eta bidea llegatzeko ara oso polita, eta errota bat, eta ere bidea ara llegatzeko oso polita, Erremendia badago leku zoragarria, zer gehiago, eta sendero asko, eta gero niri asko gustatzen zitzaidan dira basoak. Basoak dira oso politapagoak, normalean direla, eta ez daukan bidiarik iratiko basoa. Bai, eta gero zer gehiago, gero disfrutatzeko hemen jatetxekoak eta giroa, eta hemengo Jaurrietako giroa eta jendeak oso atsegina da. Egia esan oso erakargarria ematen du Jaurrieta, beraz eskerrik asko kontatu diguzun guztiarengatik. Eta, gu jarraituko dugu gure bisita hemen herrian barna. Ez horregatik, eta hemen gaude, nahi baduzue bizita bat egitea, hemen gaude eta oso ongi hartuko zaituzte eta merezi du. Esango dizuet, merezi duela. Bai, ala da, eskerrik asko. Zorregatik, agor.
Eta orain, mendizka batean, zuhaitz tartean ezkutaturik dagoen baseliza berezi honetatik emango diogo amaiera gaurko saioari. Egun ederra pasa dugu Jaurrieta ezagutzen eta bertako herritarrak ezagutzeko aukera ere izan dugu. Eta, bueno, guk honekin bagoaz, agur eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.